Naiz borrokan zabiltzan zure jotakean, zeo zer falta zaizu ta denen kaltean, ortografi kontuak nahiko apartean, saharak atxe dauka biaren artean. Sahara jarri du nik, hainbeste alegin, ekstrak ipintzen ditut, bazpare benetin. Zalantza bat dut aizu lehenago enekin, borroka zeidazten da ubedobekin. Olako galderarik ez dut sarri entzun, baina oso sinpleki behar dut erantzun. Ubekin edo bekin bakasuan kasun, segun zen nazioren aldekoa dezu. Beraz filosofia ni nauzu ez jakin, akatsa ikusita odolak irakin, haserretorri zara eta harin, nazio zeidazten da zedozetarekin. Zure patxararekin zein ez da biziko, dena atzeratuaz hainbeste esito, gaztea zera baino nere iritziko, postura hortan sartzera etzera iritsiko, postura hortan sartzera etzera iritsiko. Berriz azaldu dezuzuka bidezia, baina enabila mani horren nasia, umeak ikasten du nunbait ikusia, aita ikasi dio dakidan guztia, aita ikasi dio dakidan guztia. Eta nik zuengatik nekez hainbat gihar, egiten ez dutena nik neuk egin bihar, pasiatzera nua hankaletik zihar, akaso bazkaria jarriko dut bihar, akaso bazkaria jarriko dut bihar. Oraintxe jarri zara ama bero-bero, izorratzen ari naiz pentsatu ezkero, olako erantzunik enuen espero, baina pentsatuko dut siesta eta gero, baina pentsatuko